You don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone. Gaur egun biztanleriaren gehiengoak smartphonea dauka, baina bertan gordetzen duzun informazioa babestuta duzula uste duzu? Noizbait eskatu diozu Googleri zure pasahitz bat gordetzea? Informazio guzti hori galdu dezakezu ondo babesten ez baduzu. Horregatik, 2 urratseko egiaztapena aktibatzen erakutsiko dizugu. Erasotzaile batek zure korreoa eta pasahitza lortzen baditu, zure informazioa lortzerik izan ez dezan, zure mugikorra eskuragarri izan gabe. 2 urratseko egiaztapena aktibatzeko, lehenik eta behin telefonoko ezarpenetara joango gara. Ondoren Google ezarpenetan klikatu, eta azkenik Google kontuan sartu. Hor gaudela segurtasun atalera joango gara, eta 2 urratseko egiaztapenean klikatu. Orain hainbat pantaila azalduko zaizkigu, eta guk aurrera egiteko botoiari klikatu behar diegu. Lehenik eta behin, gure pasahitza sartzeko eskatuko digu. Hori sartu ondoren, beste leiho bat agertuko zaigu, eta probatu botoiari klikatu beharko diogu. Horren ondoren, gu garela egiaztatu beharko dugu, bai botoiari emanez. Azkenik, beste pantaila bat agertuko zaigu, gure telefono zenbaki agertuko dena. Horretaz gain, gure kodeak nola jaso nahi ditugun adieraziko zaigu, testu mezuaren bidez edo telefono deiaren bidez. Bietako bat aukeratu eta bidali botoiari klikatu beharko diegu. Orain, egiaztapena bukatzeko, kode bat bidaliko digute Googlekoek. Kode hori hemen gutxunean sartu beharko dugu, modu honetan. Horren ondoren, hurrengo botoiari klikatu eta gure egiaztapena bukatuko dugu, aktibatu botoiari emanez. Bide amaitzeko gomendio batzuk emango dizkizugu Googleko kontua are eta seguragoa egiteko. Lehenik eta behin, garrantzitsua da zure nabigatzailea gunetuta edukitzea. Modu honetan, geroz eta bertsio berriagoa edukita, geroz eta seguruagoa izango da zure nabigazioa. Bestetik, antibirusak erabiltzea komenigarria da, informazioa bilatzen ari zaren bitartean malwareak ekiditeko. Eta azkenik, zure pasahitza sendoa izatea komeni da. Zenbakiak, majuskulak, minuskulak eta karaktere bereziak uztartuz. Mila esker ikusteagatik.